Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Erruki jauna. Kristo erruki, Kristo erruki. erruki jauna, Erruki jauna. erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, Maria Madalena aukeratu zuen zure seme maiteak, bere berpiztearen berri pozgarria eman zezaien apostoluei. Iguzu Jesu Kristo berpiztuaren berri eman dezagula, eta egunen batez, Kristoren lagun izan gaitezela, zeruetako erreinuan. Zuregin eta Espiritu Santuarekin jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Abesti ederraren liburutik. Honela dio emazteak. Nire bihotzak maite duenaren bila ibili naiz gauez orean. Ibili bai eta ez dut aurkitu. Jeki naiz eta herrian barrena ibili naiz. Kabe eta enparantzetan zera nire bihotzak maite duenaren bila. Ibili bai eta ez dut aurkitu. Guardiek aurkitu nauten herri zain dabiltzanek. Galdetu diet, ikusi hau zuen ere bihotzak maite duena? Haiekandik aurrexeago joan nintzen. Aurkitu nuen nire bihotzak maite duena. Jaunak esana. Eskerrak. Zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren Evangelioa San Juanen liburutik. Aintza zuri jauna. Astearen lehenengo egunean, Maria Madalena hilobira joan zen goizean goiz, oraindik ilun zegoela, eta harria hilobitik kendua ikusi zuen. Negarrez zegoen bada Maria hilobi ondoan, eta negarrez zegoela hilobi barrura begiratu zuen, eta bi aingeru ikusi zituen zuriz jantziak Jesusen gorputza ipinitako lekuan eserita, bata buru aldetik eta bestea oinaldetik. Haiek esan zioten, zer duzu negarrez emakume, eta Mariak erantzun, nire jauna eraman dute eta ez dakit non jarri duten. Hori esan da, atzera itzuli, eta Jesus ikusi zuen zutik, baina etzekien Jesus zenik. Jesusek esan zion, zer duzu negarrez emakume, noren bila zabiltza. Mariak, baratzelaria zelakoan esan zion, jauna, zuk eraman baduzu, esaidazu non ipini duzun, eta nik jasoko dut. Jesusek orduan, Maria, eta honek, itzulirik, honela esan zion bere hizkuntzan, rabuni, hau da, maixu, eta Jesusek, utz nazazu, oraindik ez naiz aitaren igo. Zoaz nire senideen gana eta esaiezu. Banoa nire aitaren gana eta zuen aitaren gana. Nire jainkoaren gana eta zuen jainkoaren gana. Joan zen Maria Madalena eta berri hau esan zien ikasleei. Jauna ikusi dut eta hau esan dit. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Eseri. Poza handia da niretzako, gaurko egun honetan, hemen goizutan, Madalena euna ospatu alizatea, ernike eder honetan, jainkoari eskerrak, modua izan dut aiatzeko, eta ongi, eta gaurkoan Madalenari eskerrak ematen dizkiogu, eta gure otoitza ere zuzentzen diogu berari. Eta 3 gauza aipatu nahi nituzke Santa Maria Madalenaren inguruan, 3 ezaugarri bezala. Lehenengoa oso ezaguna da eta horrela agertzen zaigu Evangelioan, emakume pekataria izan duzan. Esan genezake, dano gerala pekatari, baino pertsona batzuk gizarteak egiten ditu seinalatu bezala, baztertu bezala, eta hoietako bat zan Maria. Seinalatua zegoen, baztertua zegoen, gaizki ikusia zegoen gizartean. Eta
Jesusek horri etzion bat ere erreparatzen. Kasik esan genezake, justo kontrakoa egiten zuela. Pertsona baztertuenak, seinalatuenak, hoiek hartzen zituen Jesusek hobekien. Atzerritarrak zirelako, gaixorik zeudelako, lepra zaukatelako, pekatari publiko bezala konsideratzen zirelako, Jesusek ez zuen inongo erreparorik, haiekin gelditu eta hitz egiteko, haiekin otorduak egiteko, eta hortan ere guri kristauoi Jesusek ejemplu ederra ematen digu. Ez degula inor baztertu behar. Horrek ez du esan nahi, dena ontzat eman behar degunik, edo kriteriorik euki behar ez degunik, baino bai danok euki behar degula halako Jesusek erakutsi digun konprentsio sakon bat. Kontutan izan da, mundu hontan inor ez gerala perfektuak, danok gerala pekatariak. Bigarren ezaugarria, aipatu nahi nukena da, Maria Madalena izan zen Jesusen adiskidea. Evangelioak irakurtzen ditugunean, ikusten dugu Jesusek bazitula adiskideak. Apostoluak agertzen zaizkigu, eta uler dezakegu halako adiskidetasun tratu bat zeukatela. Jesusek ere halako izengoitia jartzen zizkien erdi brometan, humorez, haien artean halako giro ederrean ibiltzen ziren, otorduak egiten zituzten, baita ere agertzen dira ezkontza batean egondu zirela, horiek ere Jesusen adiskideak izango ziren, eta halako giro polikean ikusten dugu. Jesus ez zela egoten bera bakarrik toki batean itxita inorekin traturik izan gabe, baizik eta adiskideak bazituela, eta hortan ere erakusten digu Jesusek ze gauza ederra den adiskideak eukitzea. Agertzen dira baita ere, Lazaro, Maria, Marta, oso adiskide minak zirela, eta bertan Lazaro hilzelarik eta Jesusek bere arreba negarrez ikusi zuelarik, esaten digu evangelioak, Jesusek ere negar egin zuela, kupituta. Eta gaurkoan, ospatzen ari gera, Jesusen beste adiskide bat, Maria Madalena. Eta pentsatu behar dugu guretzako kristauontzako helburu printzipalenetako bat izan behar dela Jesusen adiskide izatea. Eta Maria hala zen, guk horregatik hortan imitatu behar dugu Maria, eta pentsatuz, nola Jesusek ez zuen, lehen esan dedan bezala, inongo prejuiziorik, inongo erreparorik, eta Maria bere adiskide zuela. Eta hirugarren ezaugarria, aipatu nahi nukena, eta honekin bukatuko dut, da Jesusek aukeratu zuela Maria Madalena bere piztueraren testigu privilegiatua izateko. Pentsatu dezakegu garai hartan, orain dela 2000 urte, eta judutarren mentalidadean oso mentalidade matxista zegoela. Hau da, emakumek ez zezaketen testimoniorik eman, edo bigarren mailako testiguak ziren, gizasemeekin konparatuta. Bestaldetik ere, Maria Madalena, lehen aipatu dudan bezala, halako pekatari publiko konsiderazioa zeukan. Baina Jesusek aukeratu nahi izan zuen bere piztueraren testigu privilegiatu bezala. Askok esaten dute, seguru asko aurrena ama Birjinarekin egongo zela, bere amarekin, baina evangeliotan ez zaigu azaltzen hori. Azaltzen zaigu, lehenengoa izan duzela Maria Madalena. Horregatik pentsatu behar dugu, ze funtzio berezi eta privilegiatua eman zion Jesusek. Hain zuzen ere, bere piztuera baita gure erlijioa oinarritzen duen gertakizun historikorik printzipalena. Horregatik, gaurko egun honetan, Maria Madalenari eskatzen diogu laguntza, goizutarren alde, hemen gure aurrekoek ernike ederrago egin zuten eta oaino berrituta zoragarri dago. Bestaldetik ere eskatzen diogu erakus dezaigula, berak bezala, Jesus maitatzen, Jesusen adiskide pertsonal intimoak izaten. Eta gure eskariak egingo ditugu. Zutik jarrita. Eskatuko dugu bereziki, gaurko egun honetan, Maria Madalenak zaindu gaitzala. Garai komplikatuak ditugu, pandemia garaiak, bere bitartekaritza eskatuko diogu, zeruko babesa, zeruko laguntza izan dezagun. Eska dezaiogun jaunari,
gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, goizutar hildako guztiak, bereziki Madalena eta Manuel jaunak bere baitan hartu, eta handik gure alde egin dezaten. Eska dezaiogun jaunari, entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Zeru lurren erregina, aleluia, aleluia, izo zaigu Jesus jauna, aleluia, zure gandik sortu dena, aleluia, ilobitik zutitu da, aleluia, zeru lurren erregina, aleluia, aleluia, piztu zaigu Jesus jauna, aleluia. Onar jauna Maria Madalena doatsuaren egun honetan egiten dizugun eskaintza. Zure semeak ere bihotzonez hartu baizuen Maria Madalenak egin zion maitasun agiria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedinka zaitzatel gorak bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko alguztidun beti ereko horri. Goretxia zera bai, santuen batzarrean, eta haien merezimenduak saritzean, zure doaiak dituzu saritzen. Jarraibide ematen diguzu haien bizitzan, parte haien batasunean, laguntza haien bidez, horrelakoen testigantza zindarturik, azkeneraino zuzen joka dezagun. Zuk agindutako borrokan, eta haiekin batera iritsi, zimelduko ez den koroi ederra, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik aingeru eta goi aingeruekin eta zerue santuen batzar guztiarekin batean, etengabe kantatzen dizugu goratzarre hau. Kanta dezagun aingeruekin, zeruko kanta ederrena, santua, santu, santua zera, jangoiko gure jaunonena. Zerun talurrak goresten duten, goresten zure almena. Osanna zuri zeru goietan, osanna eta goralpena. Bere intatua orain ta beti, gure gana datorrena. Osanna zuri zeru goietan, osanna eta goralpena. Bere intatua orain ta beti, gure gana datorrena. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu, eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena.
Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza eramazu maitasun osora Francisco Goreita Santuarekin, Francisco gure hartzainarekin, bere laguntzaile Juan Antoniorekin eta elit gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, bizteko itxaropenean, joan diren gure senideak, Madalena, Manuel eta gure parrokiko hildako guztiak bereziki hemen daudenak. Arizazutanak zeure aurpegiaren argitan. Beti betiko zoriona gure inegi eman jauna. Errukizak izkigu arren, guztio betiko bizitza eritsi dezagun. Jangoikoaren ama Maria Doasoarekin, bere senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, Madalena santuarekin eta gizaldi guztietan zure dizkide izan diren santuekin. Haikin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri eta jangoiko alguzioen horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta eitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Emai duzu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrunei barkatzen diegun ezkero, eta ez duten aldira eman, baina atera gaitzazu. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zure betza, zure ospetzainala orain eta beti. Jesukristo gure jauna zuk esnada apostoluei pakea uzten dizuet mere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen duzu munduko pekatua, emai duzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa. Ona munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, nire naiz. Etxe sartzeko, baina esan bat eta sakatuko naiz. Ogi zerutik
egin dezagun otoitz. Eukaristi honek jauna, isur bezagu gana zure maitasuna Maria Madalena Kristo bere jaunarekin betiko lotu zuen maitasun sendoa. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, Amen. jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedeinka zaitzatela jainko guzialdunak aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, Amen. zoazte jaunaren pakean. Eskerra jamoikoan. Eskerrik asko jauna,